Aurrekontuen egitasmoa txarra eta eskasa da Euskal Herria Bildurentzat. Laura Mintegik dio Urkulluren diru kontuek badutela alternatiba. Aurrekontu duina osatu daitekela diru-sarreren atala landuz. Kupoa eta defizitaren negoziaketan Madrilen aurrean ausardia zarituta. Badagoela posibilitatea aurrekontu hauek ez izateko miseriaren banaketa. Badago irtenbidea, baina ausardi politiko behar da. Euskal Herria Bilduk atalez atal azertuko ditu aurrekontuak eta gero erabakiko du botoa. Sozialistentzat aurrekontu hauekin Euskadi ez da krisialditik aterako. Jose Antonio Pastorrek salatu du Urkulluren gobernuak gastu soziala latz murriztu duela. Que van a ser, en muchos aspectos, la traslación directa de las políticas de Rajoy en Euskadi. Honelako aurrekontua onartzea arduragabekeria izango litzateke Pastorrentzat, horregatik osoko zuzenketarik ez dute baztertu. Aldaketak exigitu ditu Antonio Basagoitik ere, Urkulluri eskatu dio oposizioari entzuteko eta ahaleginak egiteko akordioetara iristeko. Alderdi Popularreko buruak dio lehendakariak barkamena eskatu beharko liokela Rajoyri. Podría empezar disculpándose. Urkulluk Espainiako presidentearen murrizketak kritikatu dituelako. Porque los ajustes de él también son finos. Eta gero Basagoitiren esanetan lehendakariak beste horren beste egin duelako.